Egunon, Altsasuko 8 gazteek eta beraien familiak pairatzen ari diren injustiziaren aurrean, gaiari buruzko informazioa zabaltzeko, Altsasuko herriak Nafarroko eskualde guztietatik bira egitera doa otsailaren 24 eta martxoaren 25 bitartean. Epaiketarako aste gutxi falta denean, gogora ekarri nahi dugu herriko 8 gazteek 375 urteko kartzela zigor eskaeraren mehatxua gainean dutela eta horietatik 3 urtebete pasa espetxean urrunduak daramatela. Herriko 8 familiek jasaten ari dutena justiziaren erabilera makurraren ondorioa da. Horrela adierazi dute bai zuzenbide arloko agituek, bai gure erakunde publikoek eta baita gure gizarteak ere. Azpimarratu behar da, Nafarroako Auzitegi Probintzialak 2017ko martxoan auto baten bidez adierazi zuela terrorismotzat kalifikatzeko zantzurik ere ez zegoela eta kasua Nafarroan epaitu behartzela. Demokrazia batean bermatu egon behar duten eskubideak eta printzipioak urratu egin dira. Errugabetasun presuntzioa, epaile naturalaren eskubidea, legearen erabilera ez edatzailea eta proportzionaltasunaren printzipioa, defentsarako eskubidea, askatasun eskubidea eta abar. Gainaktuazio judizial, polizial eta mediatikoa zein botere gehiegikeria honek demokraziaren oinarriak higatzen ditu. Behin pertsona batzuei aplikatzen bazaie, nork ziurtatzen du gizarte osoari aplikatu ez dakiokenik? Gaur gazte batzuei injustizia hau ezartzen bazaie, nork ziurtatzen du edonoren seme alabari gerta ez dakiokenik? Urte honetan adierazitakoa ez da soilik pertsona eta familia batzuei zuzenduriko elkartasuna, demokraziaren balore eta printzipioen eta giza eskubideen defentsa ere izan da. Mezu horiek zabaltzeko, Altsasuko herriak eta bertako elkarte eta taldeek 44 kultur, kirol, gastronomia, gizarte edota hezkuntza elkarte gaur arte, Nafarroako eskualde gehienetan zehar bira antolatuko du. Helburua, Altsasuarrok Nafarroko eskualde guztietara kasu honen inguruko informazioa eta giza eskubideen eta demokraziaren printzipioen aldarria modu presentzial eta anitzean edatzea da. Nafarroko gizartea mezu hauen inguruan sentsibilizatu eta konprometitu dadin. 5 asteburutan zehar, 5 etapa antolatuko dira. Hainbat eskualdetan igaroko da eta musika, dantza, gastronomia, kirol, zein kultura ekitaldiak, momotxorroak, erraldoiak, erakusketak eramango dira. Eskualde guzti horietarako gizaleak ekimen honetan parte hartzera gonbidatuko da. 5 etapa horiek ondokoak dira. Otsailak 24, Zangotzaldea eta Pirineoak. Martxoak 3, Lizarraldea, Izarbeibar eta Tafaialdea. Martxoak 10, Leitzaldea, Baztan, Bortziriak eta Baxe Nafarroa. Martxoak 17, Iruñean zehar, Txirrindu martxa, Iruñako gazteluen parantzan amaituz. Martxoak 25, Tutera eta Ribera. Data gerturatu ahala, etapa bakoitzaren ezaugarriak, xehetasunak, ibilbideak, ekitaldiak eta ordutegiak jakinaraziko ditugu. Bestalde, ekimen honen antolaketan laguntzeko ibilbideetako eskualdetan laguntza taldeak sortuko dira. Ekimena bultzatu nahi duen orori, deia eta gonbitea luzatzen diegu jarraian zehazten diren egun, ordu eta lekuetan ospatuko diren batzar irikietara azaltzeko. Zubiri, otsailak 8, Otsagi, otsailak 6, Irunberri, otsailak 9, Zangontzan, otsailak 9, Lizarra, otsailak 7, Gares, otsailak 6, Tafaila, otsailak 7, Barainain, urrengo astean, Leitza, otsailak 8, Elizondo, otsailak 7, Txantrea, otsailak 14, Burlata, otsailak 14, Iruña, otsailak 22, Tutera, otsailak 8. Gainera, naiz ibilbidean ez egon, baina kasu honetan inguruko informazioa eta mezu hauek zabaltzen lagundu nahi izan ezkero, bestelako herri edo auzoetan ere laguntza taldeak sortzera animatzen dugu. Gurekin ondoko helbide elektronikoaren bitartez jar zaitezkete harremanetan. altsasumartxan@gmail.com. Amaitzeko, Nafar gizarteari eta kasu honen inguruko informazioa jaso edo gertatzen ari diren giza eskubideen urraketarekiko desadostasuna adierazi nahi duen orori, Nafarroari bira honetan parte hartzera gonbidatzen dugu. Eskerrik asko, Altsasuko herria, Nafarroari bira.